Bueno, mesedez altxatzen bagara, dantzariok tokatzen den bezala hasiera emateko, mingaina dantzan jartzeko, goazen gorputzak ere dantzan jartzera. Horrekin ez duen bukatzen, Bueno, erramintak martxan jarri. Beste aurkezpenik hasi aurretik, ez dakit zertan jardun dugun orain. Ez dakit honi tradizioa den, edo ez dakit bakoitzak, ez naiz lehenengo horretan zuzena sartuko, Baina bai, Pantxika, zure aurkezpen zerean, testutxoan, etorri zaite jauzi sistemaren, bakite, lanketa interesgarria egin zenutela, jauzi sistemaren inguruan, urte batzuk badira, eta idatzi duzu jauzi sistemaren garaikidetasunarekin miresturik, niretzat dantza gaurkoa da dena den. Jauzien garaikidetasunaz, ez dakit, zerbait, esan dezakezun sarrera emateko. Begira eman dugu egi eta eman dugu ez, oraintxe. Beraz, nola beti aurrera goazen denboran, eta agian idatzi aztarn batzuk baditugun sistema hortaz, bideo batzuk ere, baina gorputza gaurkoa da dena den, eta guri tokatzen zaigu, uste dut gure intimitate guztia ezartzea dantzan ez. Eta orduan gaurkotzen dugu, eta gainera, ez dakitan sartuko nintzen orain dela 50 urte, gizonen zirkulura, baina niri ez zait sekulan arazorik pausatu nire emaztetasuna adieraztea nire urratsetan. Orduan, niretzat aukera bat da, familiatik ez ditut jasur jauziak. Begiraleak dantzataldean jaso ditut, eta Parisera joan aintzin, eta mozten zen basen afartar moduan. Gero beti eludin zitzaigun, itzuli nintzen nire, eta oartu nintzen beti eludin aldatu zituela gauzak berez, janeko. Eta denok aldatzen ditugu, eta beharrezkoa da. Gauza da, uste dut, agian ez, ulertzen aldut, dena botatu behar izaitea, eta beste zerbaiten ikustera joan behar izaitea. Baina behin bota eta bereskuratu, eta orduan zurea bihurtu, oino ederago da ez, gure belaunaldien artean jaso duguna partekatzea guzien artean ez, belaunaldien artean, orduan zerretik ez onartu eta ikusi. Ni harritu nintzen ikerketa hori ramanik, hemen Euskal Herrian, jendearen baitan ze jakituria bazen
musika eta dantzarekiko, gorputzarekiko, eta agian gaur egun galdu duguna, hori ziur. Eta nola ez gaurkotu ez, nola ez bereskuratu eta partikatu gure aurrekin. Zuliko gara, ipatu dituzun, pare bat gauzatxo ia zertarko ematen digun. Bueno, ezertan sakontzen segi aurretik, arratsaldeon edo bazkalosteon esango diegu bestaldean daudenei. Non gauden ere aurkeztu, dantzerti etxean gaude. Arrakala irekitzen dion tarte honetan, dantzertik kanpoari, kanpoko profesional, aktorei edo, mundu dantzerki mundu honetan jarduten dutenei, dugunoi. Eta aurten, bereziki orain tarte hau ere, loraldia, euskal kulturaren inguruko jarduera guzti horien barruan, hemen Bilbon egiten diren horienetan, txertatua edo gonbidatua edo izan gara leiho horretan ere, eta beraz, pozarren gaude horretaz. Gainera, ez da, kasualitateak, gero eta kasualitate gehiago gertatzen ari zaizkit niri edadean aurrera joan ala, eta horretaz ere zer pentsatu ematen ditunek. Baina, orain aurkeztuko zaituztegun Aiert eta Pantxikak ere, baduzue Pantxikak goizean uste dut izan duzula, lehentsuago edo saioa, eta gero atzetik ere, mendik gehiago luzatzeko astirik ez dugu izango, Pantxika behintzat, Pantxikak alde egin barra izango duelako. Eta aurkezpen laburtxoekin, ez dut, hitz asko badakit egin daitekela zuen biografiaz eta historiaz eta egin dituzuenak, baina laburbiltzeko izenak behintzat Aiert Beobide, mundu ez dakit eskola dantza taldearekin eta pixkadazitako ibilbidea, eta gero beste lengoia batzuekin murgiltzen joan ala, txapelketak ere aurretik formazio intensoa edo densoa behintzat, ez da pixkat ezagutzen zaitudan alde horretatik, eta azkenengo urtetan ahatik konpainiarekin proiektu interesgarri, eta ja urtetxo batzuek daramazkizue bide horretan. Karriko ditugu gauzatxo batzuek hemen aipatu ditudanak. Ondoan, Oier Araolaza, etxe hau aurretik ere etxeak ezagutzen zaitu, eta zuk ere etxea pixkat, hemen ni orain ematen ditudan eskola hauen, aitzindari, izan zinela etxe honetan, euskal dantzako tradiziozko eskolak emoten. Zure burua kokatzeko batzutan ez da erraiz ezaten, kazetaria, antropologoa eta batez ere dantzaria uste dut horrekin identifikatzen zarela batez ere. Eta, liburuak ere argitaratzen dituzu, eta bereziki aipatuko dut duela denboraro asko ere ez da, tesia defendatua, eta genero identitate euskal dantza tradizionalaren eraikuntzan, horren izenburupean, tesia defendatu eta liburua argitalpena ere irten da horrekin, bai? Pantxika, lehena, aurkezpen txiki bat egin duzu, Donibane Loitzunekoa. Esaten duzu, nizu zen irakurri dut laburtxoa delako sarrera, beraz niretzako lan erdiak, Larrune mendi eta itsasoaren badiaren artekoa. Emaztea, neraben ama, koreografoa, zenperen kokatu den, Elirale konpainian, ezaguna dugun konpainian, hogei bat urte, badira, ezta? Eta lehen sarrera egin dizuen jauzi sistemaren inguruko komentario garaikidetasunaz ere eusten zen digun mezutxo hori. Eta okerez banago begiraleak taldean ez dakit hasitakoa edo, bai? Eta bukatzeko, nire eskubian, non zaitu da hemen Patxi, hor bai, hemen. Aspaldiko ezaguna eta laguna batzuk lagunago bestatzu baino, baina denak benetan pozgarria elkarren ondoan egotea. Sestaon, Iruña aldetik, Sestao aldera etorria eta bizi dena gaur egun.
Dantza maisua, koreografoa eta musikaria. Eta Bilboko musika eskolan hainbeste urtetan lanean eta pedagogia lanketa benetan interesgarrian sakontzen, tradizioaren transmisio moduetan esan daigun, eta ziurrenik askok ere, agian bestaldean daudenak, aiko taldearen orbitan edo erdigunean, hobeto esan da, esatuko zaituzte plaza gidari eta beste hainbat kontutan. Eta dantza tradizionalen sortzailea ere, eta puntatu horretaz ere jardunduko dugu sorkuntzaz pixkat. Zerbait utzi dut, edo irutzen zaizue egin dezakegula aurrera. Bueno. Nik halako sarrera, ez dakit, objektibo xamar bat egin ostean, agian ez dakit egin dezakegun, proposa dezakezu diozuen zuen buruai, ziurrenik etiketa zale zarete izango, ez da zer egiten duzuen edo zer ez duzuen egiten, baina hori galdetzen noa. Etiketa, zer nola saltzen duzue, egiten duzuen dantza munduan etiketatik iesi, imaginatu nahi dut zaituztet, baina etiketak besteak jartzen dizkigute, normala ezaguk ez ditugu jartzen. Ez dakit norbaitek, Patxi, zeu ondoan zaitut eta. Idatzik arrunean zer egiten nuen, eta kurikuluma eta hori, ez dakit zuei gertatuko zaizue, baina arazoak izan dituen. Zentaz da, hor momentu batean aipatzen dudanean, eta aipatzen dut, dantza maisua. Gaina ordena importantea da, jazten duzunean. Ni dantza maisutzat hartzen dut, nik gustatzen zaite irakastea eta nik uste dut transmititzea. Eta kontuatu naiz, gero jarri du koreografoa, baina berez, niretako ni sentitzen duen moduan barruan dago. Osa, koreografo izatea gaur egun ematen dugun izen hori, baina nik uste dut nahiko arrunta izan dela sortzea. Eta sorte artisautza historia horren barruan dago. Eta niretako dantzaen artisaua izango nintzateke, ni igual oso esoteriko ematen du, baina nik horrela ikusten nire buruan. Ez da, niretako sortzaile hitzari igual garrantzi gehiagiri ematen diogu. Eta niretako zerbait xumeagoa da, ez. Nik ezagutzen dituan minbereak dira ikasi ditudanak, eta ikasi ditudanak tradizioz etorri dira, edo inertziaz agian etorri zizkit, eta horiekin egiten dut. Eta musikeroa naiz, musikari edo musikeroa musika egiten duelako, baina baita hizkuntza berdinan. Niretako gehiago izango litzateke hizkuntza horren barruan, baina segurazki biziko banintzen New Orleansen joko nuke blues. Esan nahi dut, tokatu zaidana da hemen bizi naizelako, baina ez da gehigarri bat ez gutxiago, da, hola. Horregatik niretako ez da horren beste, badakit ez dakit erantzun dudan edo ez da horren beste etiketa, baizik eta niretako dana da bat. Segun nundi beharatzen duzun, ikusten duzu batite bestetik, baina dana gauza bera. Ulertzen dut, esaten duzuna, Patxi. Eta bizi izan dugu konfinamendua, eta ni dantzarekiko, ez tekieten gehiago, maite nuen edo ez. Eta hor, bostegun nola jango genuen etxean, zer nondiko denaka, eta nire gorputza lasaitu da, eta bildu ditut nire apartamenduan, behar nituen dantza ariketak. Etorri zaizkit, orain 28ko emazte bat naiz, eta etorri zaizkit aspalditik nituen patern batzuk, eta uste dut, zuk esaten duzun bezala, ez ba nintzen nunbait tupinan erori, nire amata ICBI esker, beste nunbait izango nintzen, ezakit Afrikan, ezakit zer, baina esan nahi dut. Eta zer egiten dudan, saiatu ongi bizitzen, dantzarekin. Dantza da niretzat anksiolitiko uste dut, izan dudan anksiolitiko ondiena nera bezaroan. Eta, nahi dut partekatu, orduan bai emanaldietan, bai taileretan, bai bizi garelarik, saiatu dantzak duen hor loraldian ibili gira goizuntan, eta
dantza da, Antion Lukuk ere esaten du, eta bera antzerki munduka da, eta dantza da niretzat abstraktuena eta funtsezkoena, eta xantzaz, nire gorputza hortan erori da, eta orduan partikatzen dut, uste dut. Nahi dut partikatu, besterik ez. Bueno, etiketak jartzea ez zaigula gustatzen, bai, hori horrela da. Baina nik badaukat irudipena, hain zuzen ere, momentu batzuetan uko egin diodalako etiketa batzueri horiengandik urruntzen saiatu naizelako nire buruari, traizio, baina bai, ez diote zintzo erantzun, eta egiten nuen, eta egiten dudan horri izendatzerako orduan ere, ez dudala lagundu pentsatzen ditudan bezala adierazten gauzak eta nahasmena eragiten lagundu dudala. Orduan, azken aldian, atzera egin da nago, eta hauxe da egiten dudana eta esan dezan argi eta garbi. Eta nik egiten dudana, nik niretzat sentitzen dudana egiten dudana da euskal dantza. Eta luzaroan, ez dakit lotxatu den hitza, ez naiz lotxatu, baina bai sentitu dut beste izen batzuk ustez politagoak edo izan zezaketenak gizartean harrera hobea, erabiltzen aritu naizela hori ez erabiltzeko. Adibidez, dantza tradizionala. Agian dantza tradizionalak ere ihes egiten zion folkloreari. Eta horretaz ere badago, horrelako folklorea, gaitzespen orokor bat eragiten duen hitz horietako bada. Esan orduko urduri jartzen gera, ezta. Eta orduan, iruditzen zitzaidan garai batean, tradizionala, ez dakit, hobea zela. Gero konturatu naiz berdin ondorio berdinak ditula. Eta gainera, ez diola erantzuten benetan egiten dudanari. Eta nik egiten dudana euskal dantza dela, garbi ikusten dut gaur egun. Eta zenbat eta gutxiago nik esan horri euskal dantza, beste gauza batzuk izendatzeko ere erabiliko dela eta erabiltzen ari dela konturatzen naiz. Eta nire zait gaizki iruditzen beste batzuk ere erabiltzea beraiek egiten dutena izendatzeko euskal dantza, baina nik egiten dudana ere euskal dantza dela sentitzen dut eta horretan usten dut. Osondo, eskerrik asko, Eiar. Ni etiketen inguruan, indituzen bi neurketekin azkenen usteet, etiketak arriskutsua direla, mugak jartzen dizkigunean gure buruari. Eta askotan aurkeztu behar garenean, hitzez aurkeztu behar gera eta gauza zehatz batzuk esan behar ditugu gure buruaz eta horrazten gara gure burua etiketatzen. Behin argi baldin badukagu zer garen eta zein muga suposatzen dizkigun horrek, azkenean etiketak balio dute gauzak identifikatzen laguntzeko. Hau esan da, aipatu duzunean nire jatorria, ni hasi nintzen 8 urterekin euskal dantza ikasten, bizi izan dituen eskolarteko txapelketak ziren harlako loraldi bat, gure adinean ziren festak elkartzen, bazen txapelketa modukoa, ze aukeraktu egiten ziren zeintzuk zijoazten txapelketa jaialdi nagusi hortara, gero etzela irabazlerik, baina azkenean zeintzuk parte hartzen zutenan, eta izan zen niretzako garai oso oparo bat, oso ederra, ikusi nuen zela oso gertukoa, familiarra, ludikoa dantza, eta hortik berara, pasan nintzen 13 urterekin eskola dantza taldera, hor egia da beste begirada zutela, baina Europako folklore jaialdi handietan ere egon nintzen parte hartzen, ikusten ez ginela bakarrak munduan, edo ez ginela gauza askoetan bakarrak edo pentsatzen zen zureak zirela, horrela jaso dituzulako gertutik edo etxean edo inguruan, gauza unibertsalak zirela, dantza, euskal dantza, tradizionala, edo bide horretatik jasatzen genuen guzti hori,
Eta era berean, uste dut, eskola dantza taldeak batzuela, sormen edo esperimentatzeko gogoa edo mugimendu horiek beste modu, doinu, jantzi batzuetara eramateko joera zuen, eta nik, naturaltasunez bizi izan nuen hori garai hartan. Une hartan ere dantza klasikoa ikasten hasi nintzen, bai? Eta azkenean ere formazioa asko joan da mugimendu aldetik, bai? Segurazki fisiko aldetik eta agian ez hainbeste hausnartuz jatorria bakoitzarena. Ondoren dantza garaikidea lantzen hasi nintzen, ere? Eta guzti hori hartu dut gorputza erabiltzeko modu bat bezala, eta momentu honetan saiatzen naizena da, gorputz hori erabiltzen eta nik sentitzen dudan guzti horrekin, lenguaia bat, hizkera bat sortzen gauzak besteei ere eragiteko, hausnartzeko edo pentsarazteko, ez? Azkenean, hori da usteet nire momentu honetan egiten dudana hori da, ez? Nire mugimendua gorputzen arteko erlazioak soinuarekin, espazioarekin eta guzti horrek sortzen dituen emozio guzti horiek saiatzen naiz zabaltzen lan ezberdinen bidez eta normalean barrutik datorzkidan bultzada, gogo, egon ezin edo haserre batzuek azaldu nahian, ez? Eta hori da uste dut egiten dudan, orain egiten dudana. Pixkat azken horrik kolpe eginda eta lotua dantzan elkarrekin bat egin dugu, eta ez dakite mundu tradizionalean astapen edo lehen urratxo horiekin ere igual bat egiten dugula iruditzen zait, ezta? Gero, baina, pixkat ezagututa, batzuek tradizio genezakeen horretan bidea hortxe jarraitu du, ardatzean behintzat esan degun, eta Aiertek eta Pantxikak esango nuke, formazio klasikoa eta garaikidea dituzu esentzu horretan, izan ditezken beste zar, baina pixkat nagusitan idazten diren horiekin batera. Zerk eramaten du edo zer gogo nahi beharrek tira egiten du bide bati edo beste batzuei eusteko. Edo utxuneak sortzen dira, gabeziak, zer bilatzen dugu azkenean dantzan, zer bilatzen duzun aipatu duzu Aiert, eta agian bat egingo genuke denok ere, hor gauzatxo batzuetan, zer ematen digun eta zer eman nahi dugun horretan, baina horretaz harago eman digun eta eman nahi dugun horretan lenguaiaz jardun duzu, lenguaia bat eta beste desberdin, gauza desberdinak ematen dizkigu, zergatik igual ez duzuen beste lenguaien beharrik izan, eta egonda beste beharrik edo aukerarik, ez dakit nola, hori zuek kontatuko dira zuek. Ez dakit, zentzu askotan bizitza honek eramaten gaitu bide batzuetatik eta elkartopo egiten dugu gauza batzuekin, eta gero horrek, gero hor aukera egiten dugu, noski, hartu bide bat edo beste, baina askotan bide horretan aurkitzea bera da ez arrazoietako bat bide hori hartzeko. Eta nik uste dut hori dela, hori dela pixka bat arrazoi nagusia, ez? Gero zoaz, nik uste dut nik ere izan ditut horrelako esango nuke fase ezberdinak, ez? Nire bizitzan. Eta zoaz gauza batzuk ikusten, ulertzen, baino agian ez sentitzen, eta batean beste momentu batean hasten zera ulertzen eta sentitzen pasa dituzun gauza horiek, ez? Orduan, ni asko jo dut gorputzaren mugimendutik eta sentsaziotik, esango genuke garai batean fisikalidadea zela, ez? Euskal dantzetan iristezan eta alik eta bibira airean egin, hankak zabaldu, hankak goraino eta zerbait fisikoa gora eramaten nuen nire buruan, bai? Eta horregatik agian den beste ere, txapelketetan zabiltzanean eta teknika nahi duzu landu, ez? Horrek ematen dizulako pixka bat erramienta hori, ez? Hortan eragiteko. Eta batean aurkitzen duzu gorputzaren estruktura
izakera beste modu batera landu da izakezula, beste teknika batzuk, ez dugu esango dantza garaikidea, baina beste teknika garaikide batzuen bidez, gorputza ezagutzeko beste modu batzu daudela eta gozatzeko, eta seguraski ere adinak ere horretan bultzatzen digu. Nik ezingo nuke 18 urte nitunean bezala dantzatu, dantzari dantza bat, aurkez-aurke bat, baina aldiz aurkitu dut nun gozatu mugimenduaren bidez beste lenguaia, hizkuntza, teknika modu batzuetara, ez? Eta, bueno, hori uste, dala niri eraman didan, ez dut hautatu. Baina jarraitzen dut maitatzen nire euskal dantza, nire dantza tradizionalak, fandangotarin egin bat entzuten dudanean jarraitzen dit odola borborka altxatzen, erritmoek, barneratuta ditugu gauza batzuk, nik behintzat etxean, familian, herrian, inguruan bizi izan ditudanak eta jarraitzen didatenak eta beti jarraituko didatenak eragiten, ez? Azalaren oipurdia jartzen eta gogo hori sortzen. Eta batzuetan, pasatzen dudanean denbora bat egin gabe demagun euskal dantza, edo erromeria bat egin gabe, orain gauden egoera honetan, faltan botatzen dut. Ere hor daukadalako hazi hori, ondo errotuta. Baina, bueno, saiatzen naiz bideak, denborak eramaten hau batera, bestera eta gauzak aukeratzen joatea. Niri gertatzen zaidan gauza bat kontatuko dizuet. Niri gertatzen zaidan San Pablo hori moduan, batean. Ni dantza talde batean dugunan, eta asko ikasi nuen, asko. Repertorio asko. Kontrolatzen nuen repertorio, dantzatzen nuen hola enseñaria, eta bueltak ematen eta gana, eta buruzagia hola Gipuzkoako dantzetan, hor. Dana. Baina, hasi ginen joaten Middlesbroughtera jaialdi batera. Eta lehenengo urtean joan ginelarik, joan ginen beste jaialdi batzuetara, baina gara, gauean parranda, hasi ginen fanfarrarekin jotzen lantzeko 8koa. Jotzen. Eta atea ziren turko batzuk, jarri zen sokan, eta ziren dantzatzen. Eta ziren pentsatzen, nire ez dakite. Hau ikastaro batean intoratuko, ez dakite. Zer gertatu zen, urren urtean bueltatu ginen Middlesbroughtera, etorri ziren beste turko batzuk, jo genuen, ez dakit hori beste bat antzekoa, eta jarri ziren sokan eta dantzatu zuten, orduan ezin, igual kontua ez dakitela. Kontua hizkuntza koreografikoa daukatela. Nik horria, hola ez nuen deitzen, Baina momentu baten, zerbait intzian klik barruan eta pentsatu nuen. Repertorioetara eta hau bada hizkuntz bat. Hizkuntz koreografiko bat. Eta, behira, orain, oiola roiazten ez. Arro sentitzen naiz, nire ikasle batek, esaten dit, urtero joaten da Dublinera, eta iristen dela ikai, bere lagunek eskatzen diote, giga jotzen dute eta dantzatzeko bera. Eta bera dantzatzen du giga, nola? Arin. Eta irlandarrek pozik eta txalotzen dute zergatik zintzoa delako, benetakoa delako. Eta benetako horiek niri ematen dit behar duan guzia. Eta hizkuntz propio hori horrekin likatu eta saiatu jendeari esaten hizkuntz geografiko propio dakazue mundua interpretatzeko zuen hizkuntzakin. Agian, ez bada nahiko zuekin, eta izan daiteke, agian behar duzue beste hizkuntza batzuk, argi da, baina dakasun horrekin nahikoa da mundu interpretatzeko. Eta edarra da. Baina oso identifikatuta sentitzen ez zure kontakizun horrekin, eta batez ere hizkuntzaren autu horrekin, hasieran esan dudanean, euskal dantza egiten dudala, zuzen ere horrekin lotzen dudalako. Ikusten dut gorputzaren adierazpen gaitasun horrek mugimendua hizkuntzak osatzeko, sortzeko gaitasuna ere ahalmena baduela. Eta nik euskal dantzaren izenean, tradizionala, folklorea edo dena delako horren izenean jaso dudan hori gure euskaldunon gorputz hizkuntza dela. Eta euskararekin, etxetik eta nire girotik, euskararekiko militantzia jaso dudan bezala, kontzientzia hartu dut,
euskal dantzarekin ere beste horren beste egin behar. Ez inori esateko nork zerk egin behar duen, baizik eta ni neu nire buruarekin eta nire gorputzarekin koherente izateko. Beti izan dut interesa beste edozein dantza motari buruz, eta gainera gaztetan denetarik probatu nuen, eta hurbiltzen saiatu nintzen, eta ezagutzen, baina iritsi zen momentu bat, ikusi nuena, erosoen nire hizkuntza euskaraz zela, euskal dantza. Orduan, ez dut behar gehiago. Bakarrik nire hizkuntza hori ondo ezagutzen eta gozatzen, bizitza batek ez dut nahikoa, beharko nizkuzuz gehin bat bizitza, eta ez dakit, nire perspektiba zentzurretan beti aurrera behira da gozamenezkoa, baditut oraindik ez dakit zenbat urte hizkuntza honetaz gozatzen jarraitzeko. Agian 18 urte nituenean ez nintzen hautatua izango txapelketetarako, eta horri esker euskal dantzaren beste eremu batzuk ezagutu eta gozatzeko ere sortia izan dut, eta orain adinean aurrera junda ere ez daukat aldatu beharrik erregistroz. Zentzu horretan ze hor dauzkat. Txika zerbait Ez dakit zer esan. ez da beharrezkoa, esan nahi dut, izan daiteke, edo alkarri ere zerbait galdetu nahi badiozue, ni baztertuko naiz eta ez dago arazorik, Zerbait gehitu nahi diozu egin lotzatudan galderaz? Nik plazeratik hartzen dut beti, afera. Dantza niretzat da plazera. Eta orduan maite dut markatzea lurra. Punten gainean ibili nintzen luzaz, eta orain dela gutxi ikusi dut YouTubeen 10 minutuko zerbait, eta ohartu nahi zafe punten gainean kasik ez garela lurrean. Eta aldrebes errango nuke, nik euskal dantza, oierri galdetuko diot gero. Euskal hori ulertzen diot uste dut intimitatsun bezala, zerbait oso barnekoia eta ez dakitz, eta iparaldean beti aipatzen da euskal dantza, ni aspertua nahiz horretu. Nola ulertzen da? Hori da, eta orduan pentsatzen dut, uste dut ulertzen dutala oierren intimitatea eta agian zehaztuko diazu eta intimitasunarekin ulertzen dut biziki. Txan nahi dut, elkarrekin joaitea eta ni euskaldun berria ez naiz, baina berrik hasi dut, eta Zubietara, Nafarrora joan nintzen, hilabeteak pasatzera euskara sakontzeko, eta bastanen, zera, 8koan nola hartzen duten gizonak, maite dut hori. Maite dut, plazera dut. Eta uste dut, plazera dutala, garaikidetasunean bezala, lurra, nundik, nora, pixka nire gorputza, bermeak, sentitu, horregaitik urtutxik ezagin naiz, harrapatu nauzue egi markatu nahian, eta maite dut ere nire egian azkainen ematea mutxikoak, maite dut espazioak markatzea nire gorputzarekin, eta agian bizi naizela dieraztea hori da, ezakit nola esan. Orduan, ezakit gehiago galdera zer zen, bai, hizkuntzena, ez zait biziki asolanik, uste dut, hartu dut hortik eta nik behar nuena hartu eta berriz partikatu ez, baina sistemak dira eta sistema horiek ahas, lapurtu hortik edera, ubeki ulertzeko nirea, hori bai. Eta nirea gaurkoa da eta txikia da eta pasako da gainera, nire beek botatzen dute ja.
Eta ongi atxematen dut. Hartu, bota, nahasi, aldatu, berriz hartu, bizi, batez ere bizi. Hor, intimitatea aipatu duzu. Nik neuk ez daukat euskal dantza ez da niretzat hizkuntza intimoa. Ez? Ez, talde hizkuntza. Nire herriaren, nire komunitatearen hizkuntza da. Baina zure komunitatearen, intimitatearen hizkuntza alda. Bai. Izan daiteke, bai. Baina horregatik iruditzen zait ere oso garrantzitsua hizkuntzaren ideia hori eta taldearena, adibidez, nik diasporarekin harreman dexente izan dut, eta Euskal Herritik diaspora gutxiespenez begiratzen da. Diasporan, guk Euskal Herrian, Euskal kulturaren ardatz bezala ezarrita daukaguna Euskara, diasporan, nola ala dago. Eta iparraldean. Eta iparraldean. Eta diaspora, baina. Eta Nafarroan, eta Ibarren, inun ez dago hizkuntza Euskara, ez? Osasun oparoan. Baina, kanpoko eri gehiago, leporatzen digu edo errezago egozten diegu utzikeria hizkuntzarekiko. Eta aldiz, diasporako euskaldunekin, beraiek oso garbi daukate euskaldunak direla, amerikarrak ere bai, gehienak, euskaldun amerikarra dira. Baina euskaldunak, ez dira amerikarrak, euskaldun amerikarrak. Eta haiekin elkar komunikatzeko, elkarrik bizitzeko, nik beti aipatzen didet, euskaldunok baditugula 5 hizkuntza. Eta 5 hizkuntza, euskara badugu, badaukagu gaztelera, badaukagu frantsesa, badaukagu ingelesa, beraien hizkuntza ingelesa da, eta gehiago elkar ulertzen dugu ingelesez, nire ingles txarrakin, beraien euskararekin baino. Baina batez ere, elkar ulertzen dugu dantzaren bidez. Eta gaur hemen, orain hasieran egin dugun bezala, han, bilkura guztiak horrela hasi eta bukatzen dira, dantzan, elkarrekin dantzan. Eta nik ingelesez gutxi egiten dut, beraiek euskaraz ere gutxi, baina dantzan bikain elkar ulertzen dugu. Komunitate bereko gerazla sentitzen dugu, kode bera darabilgu. Horregatik, esan dut, ez da kontu intimoa, ez dakit, bai, agian euskaldunon. Baina soka batean sartzen zarelarik eskoa emateko zerbait zure intimitatetik partekatzen duzu. Eta sardeinakoari ematen badiuzu eskoa, zer pasatzen da? Zure intimitatean sartzen da, jakin. Niretak hor bada, kontzeptu bat, dantzan inguruka, azken fina pertsona gara. Eta zuk esan duzun, erori gatupin honetan, ez beste, eta horre markatzen gaitu. Eta erantzuteko modua bezberdina da. Orduan, zuk gehiago solasten izan intimitatetik, zure pertsonatik kanpora, eta niretako ni neu musika bat, otoinu bat, dantzatzen duanean modu batez, edo beste batez, nire autu da, baina autu berez ateatzen den autu bat, ez da zerbait egitoretzen duana horrela ingo dut, ez ateatzen zait. Eta autu hori ez da edonolakoa, da zerbaitengatik. Komunitate batekoak naizelako. Eta komunitate hitza oso interesgarria da. Hemen romeriak egite ditugunean, edo antzaldiak egite ditugunean, zarte ditugu dantza asko, kakotxen artean, hemengoak, hangoak, kakotx askoren artean, eta hori, baina handik etorri ditakoak gureak ditugu, gau egiten ditugu, eta gure adia konzeptu horiek baitaren nahiko apuntatu hortik, eta badaude. Baina, azken ziren, kontua da, funtzioa nola egiten ditugun, zer, konpartitzen ditugu, niretako harremanitza oso importantea dantzan. Harremanitza izan daiteke bien artean, izan daiteke lauen artean, izan daiteke trokeo dantza baten 8 artean, 9.
sartzen badu bestea. Edo izan daiteke komunitate baten, sokan baten, izan daiteke, baina harremana dago. Harremana dago. Eta inkluso pertsona bat dagonean dantzan, eta bestea momentu horretan geldiri baldin badaude, harremana dago. Eta hizkuntza aldatzen da ere bai, sartzen garenean ikuskizun batean, edo sartzen garenean plaza baten dantzaten. Hizkuntza momentu baten ni baita ere egon nintzen pentsatzen, ez lehen aipatu duzuna. Ze puntura arte tradizionala izan edetako pixkat traidorea. Garai bateko benta berriri galdetzen bai oso ze dantza mota egiten duen ez du esango dantza tradizionala. Ez, hori guk sortu dugu hitza, ez? Dantza egiten duzu eta nien bengoan, ez? Horrela egiten dut, ez? Horregatik nik ulertzen du kolektibitateen kontua eta netako importantea. Eta nire izaeraren parte bat hori da. Hori importantea ere bai. Eta irakusten dut eskolan euskal dantza. Momentu baten zeharka, bai, zeatik ez gabota bat barrokokoa, eta zeatik ez ulertzea flamengoko palo batzu nola funtzionatzen dian, zeatik ez. Munduan bizi garelako, baina nire esparrutik. Eta hizkuntza guztiak maileguen bidez ere aberasten dutelako beraien hizkuntza. Kolektibitatea aipatu duzu eta dantza etiketez dihardugula tradizioa eta garaikidea alde batera eta bestera jartzen dituen ezaugarri bat litzateke? Kolektibitatea. Igual gehiago izatea da hori, Zerbait gehiago gituko dut. Honi emozioan, plazeraz eta jarrun duzue. Arkadio Larrea, folklorista eta musikologoak, pasarte asko irakurri dizkiot, denak ere oso interesgarriak, baina bat honekin lotua, bilatu dut hemen jasoa nituena, gazteleraz esaten du, jotaren inguruan dihardu, tradizioaz oro nik uste dut. El baile popular, como todas las manifestaciones artísticas, cumple una exigencia de orden emocional, esaten du. Si de un lado se llena esa exigencia con otras realizaciones y del otro se intenta transformar el valor emocional en valor artístico, siguiendo caminos ajenos a la lenta elaboración del pueblo, el resultado final será la muerte del baile. Emozionatzeko gaitasuna galdu dugu. Hor dago beste ondorio askoren arrazoia egon liteke, edo emozionatzen gaituenean orduan hortxe jartzen gara zerk emozionatzen gaituen, o zergaitik uzten gaitu emozionatzeak tradizioak une batzutan eta beste espresio modu batzuk enbiatu ditugu. Edo zergatik emozionatzen ditugu eta oierrek zioenarekin emozioak konektatzen ote gaitu gorputzaren mugimenduaren diasporarekin emozioak. Hor, emozioak ezin dira ulertu komunitateare gabe, da taldeare gabe. Emozioak lotzen gaituzte, azkenean, nazionalismoa hitz egiten denean, esaten da, ikertzaile horretaz aritu direnek, esaten dute nazionalismoa ez dela besterik baizik eta emozio batikiko fidelitatea. Eta fidelitate horrek laguntzen du identitatea, eta identitatea ez da besterik baizik eta komunitatearen, komunitate batek elkar egiten duen, batasun hori sentitzen duen, emozio hori sentitzen duen ezaugarri edo momentu hori. Hori, gorputzetik egiten denean, horrek oraindik beste dimensio ikaragarri bat hartzen du. Gorputza, kurioso da, gauzak esaten ditugu emozioak sentitu egiten direla, baina sentitu, benetan gorputzak sentitzen du. Gorputza dauka sentitzeko fisikalitate hori. Beraz, hor, nukleo horretan, atomo elektroiak eta nahasian dabiltzan horretan, hor ezaugarri horiek funtsiozkoa dira, baina beti nik hala ikusten dut komunitatetik. Bakarkako, lehen aipatzen zen ez, bakarkako dantza existitzen da, inorentzako
hori oso galdera filosofiko edo zera dira, da, publikorik gabeko emanaldi bada, eman nori. Ikuskizuna da, ikusi nork. Talderik gabe badago Ez, baina joan dinak bai. Joan dinak bai. Esan nahi dut, zure buruari eskaintzen aldiozu emanaldi bat eta ikuskizun bat. Eta uste dut, importantea dela ere. Nik defenditzen dut eta behar dut. Gero biztanda beti kolektibotasun baterantz eta emozioak partekatuz eta uste dut emozioekin sortzen dela pertsona eta emozioen bitartez bihurtzen garela pertsona eskerrak zerbait sentitzen dugula ez. Gero, nik uste bai galdu ditugula emozioak eta agian Euskal Herrian hainitz. Zenta uste dut, ni iparaldea zarituko naiz eta agian familiatik uste dut, hala ere nire aitaren amatxi dut buruan eta oso kompleksu handian sartuak izan garela, gure barneko intimitateraino, eta orduan zerbait mantendu da, baina zerbait oso minduta eta nola esango dut oso behar zen egiten zen, baina kasik ezin itoa zen barnean. Eta hori, mimetismoz mantendu dira gauzak, bizi irauteko, baina ezin partekatu zere, zenta kompleksu handi batetara eraman gaituen zapalkuntza bizi izan dugu. Gure eta jugalitatean bizi zen jendea oino gehiago pentsatzen dut. Kriston aberastasuna bazelarik. Orduan, gauzak konpondu nahian eta batzutan ez dakit. Nik uste dut komplexu horretan bizi gara, Bai, edo bizi gara, baina esan nahi dut, saiatzen gira ateratzen. Gero gertatzen dena, burura etortzen zai duela. Bai. Duela urte batzuk, ere. Smithsoniera joan ginenean ordezkaritza tradizio, ez dakiz zertatata, eta armen genuen ordezkaritza izan zen komplexutik ateata. Osea, niretako gu geu ez, barkatu. Ez, gu sinesten dugu egiten duguna. Baina benetan agintzen dutenak, kudeatzen dutenak ez dut sentitzen hau, eta zuk esan duzun folklorikoa, eta nire folkari beste esan nahi bat ematen diot, baina ematen dio estetika aldetik ikusten dute historia, eta dantza, nik uste bizi dugun dantza ez dela bakarrik estetika. Ez. Argi dago. Emozio importantea da, baina askotan baita ere zuk aipatu duzu, teknifikazioarekin askotan jan dugu emozio hori. Lehiaketek ez dute mesede handirik egin horretarako. Eta hori izango litzateke beste bide bat. Eta azkenean igual maite zaitut esateko bi hitz behar dira, maite zaitut ez dut behar idatzi ez dakit zenbat poema, ez da behar. Maite zaitut bi hitz dira. Eta askotan gu geu sartzen gara ikuskizunaren, neste ikuskizuna izan ikuskizuna sortzen dugu gure buruendako bestendako behar ez denean. Eta hori baita ulertu behar dugu. Eta ulertu behar dugu inertziak baditugula, inertzia personalak. Osea, koherentzia absolutoa nik uste inork ez daukela. Baina nik uste importantea dela ulertzea guk egiten duguna zeragina dauken gero. Emozioak dira, importantea. Eta niretako dantza jauzitan ikusten da. Ni lehenengo aldiz joan nintzela hilotzera, Arrangoitzera, Aiko taldearekin. Harritu nindun. Walking Dead momentu bat, sentitu nintzen Walking Dead erdian. Hau da, erdizkaloetan eta 300 lagun
Hola, ze gertatzen da hemen, ez nuen luratzen. Eta momentu baten, baina hor bada beste emozio bat, Niretako ez da galdu diela, aldatu da emozio sistema. Oin, emozio eta bereiek sentitzen die kolektibo baten, eta dantzatzeagatik jauzia sentitzen dute dantzatzen dutela. Gai diela dantzatzeko, dantzari hona gara, jauziak egin ditugu buruz ez. Baina badek izkigu urraz guzia. Eta hori emozioa da ere bai. Bai. Arrotasun hori sentitzen. Eta hori lortu behar da. Eta momentu baten iristen da nuen esaten duzun. Agian, tradizio, etengabe aldatzen den tradizio horretan, momentu horretan gaude. Agian. Ez da ni nahi duana, baina tradizioa ez doa beti nahi duan lekura. Zenioena, batez ere nik uste dut ere asko daukala euskal tradizioz jaso ditugun dantzekin, ohiturekin, oholtza batera eramate behar horrek sortu ditula eraldaketa asko. Bai, egokitzeko eta nik gogoratzen ez eskolan ginenean egiten genituen ordu terdin dantzari dantzak, Zuberako dantzak, Gipuzkoako dantzak, eta denak pertsona berdinak, azkenean horrek eragiten du noski eraldatzera nolabait tradizio guzti hori galtzen du zentzua, agian galtzen du emozioa, galditzen da gauza estetiko batean akaso gehiago, bai jarraitzen du izaten nire ustez halako bai kolektibitate bat, identitate baten enkajatu nahia gauza bakoitza, baina bai galdu du. Eta hortikan aurrera, esaten dut, ue izango zen, duela 25 urte, 25 urtetik ona, askoz ere gehiago, egon dira tendentzia gehiago, musikak ere evoluzionatu du modu batzutara besteetara, eta bakoitzak egiten du, sentitzen duena. Batzuetan ez da bide egokia berarentzat momentu horretan bai, gero atzera begiratzen duzu baduzu eta ohartzen bazera zer egin duzun, baina nik uste dut hor, dantza eta emozioa herriko esaten duzun moduan ikustea herri bat dantzan mugimendu batzuek jarraituz, hori da azkenean euskal dantza identitate kolektibo izateko era bakarra, besteak ez du balio, zer nor gera epaitzeko bat bai bestea ez, hori da pixka bat, gazta tarta honen, bakoitza ari gerenena bilatzen beretik eta askotan hausnartzen bestearengan eta ezagutzen ziurrenik da beti eta kapazagoak gea guzti hori gure buruan edo gure ideia egiteko guzti horretaz ez. Honen inguruan Urbeltze, Juan Antonio Urbeltzek, honekin lotu nahi dut behintzat, ikusten kakatzen duela. Entzun izan diot behin baino gehiagotan, inongo ez diren musikak jotzen baditugu, inongo ez diren urratsekin dantzatuta, inora ez doan herri bat ote garen. Ez dakit. Algo que añadir, esango lukeen. Harak. Berak luze joko luke hau azaltzen, Eta hori, inongo ez diren musikak nunbaitekoa dira, baina baita hemengoa eta hangoak ere bai. Zan nahi dut, kontua da, inongo musika gureak egiten baldin baditugu jaz dira inongoak, dira hemengoak. Eta inongo urratsak gu sortzean, gu kolektibidadeak ez du sortzen. Baina hezkuntz koreografikoa egikututa gureak egiten ditugu ere bai. Bihurtzen diren gure, igual, Niretako gakoa. Hori da. Niretako oso esaldi polita da, pixka bat, astintzeko. Eta niretako galbaien moduan, balio du astintzeko. Eta behin astinduta norberak atea ditzala bere ondorioak. Nik kausa maite dut, orduan pasako nintzateke hortik, Bai. Osa, galbai hori guztien zezu. Bai. Esaldi hortatik, ikusi, kausatik zerrateratzen den. Agian burua adrebez. Nik uste dut hor batzutan gertatzen dela pixka bat lehen Aiertek aipatzen zuen horretatik lotuta, oholtza ikuskizunaren mundua, eta askotan gehiegitan gertatzen zaigu ikuskizunaren mundua lotzen dugula jardunaren mundu osoarekin. Zan dut, dantza, baldin balitz bakarrik, taula gainean egiten den hori. Hori, ez da gure bakarrik problema. Etxe honetan ere, etxe hau, dantzerti, esan digun,
dago dantza eta antzerkia, ikasketak egiteko, baina bultzatzen den, bilatzen den eredua da ikuskizunaren eredua. Ikuskizunen munduan dantzatuko den dantzariak edo sortzaileak, etxe hau ez dago pentsatuta dantzaren munduan adibidez Patxik egiten duen lana egiteko, edo ez Patxik egiten duena. Eta kulturetxe batean gaur egun hainbat dauden bezala, adineko jendeakin, ezer irakasteko, ere, espektaktibarik gabe, baizik eta dantzan jartzeko, gizarteak horren beste behar duguna, eta hainlako plazerra ematen diguna, hori, garai honetan, beharrezkoa duguna, osasuna dena goiti bera, horretarako, profesionalak behar dira, baina horiek ez daude ikuskizunaren munduan, beraz ez daude ez ikastetxe honetan, eta ez da ere, dantzaz aritzen garenean, normalian fokoa. Orduan, horre guztiak, gero horren inguruan egiten ditugun irakurketa guztiak baldintzatzen ditu, hau da, eta nik komunitateaz hitz egiten dudanean, hori daukate buruan, eta ni euskal dantza filologia moduko ikasketa batzuk balira, ni ez nituk ikasketa horiek egingo idazle izateko, badago jendea idazle izateko filologia ikasten duna, baina igual soziolinguistikoa aritzeko, bai. Eta euskal filologiak ematen du aukera guzti horretarako, hau da, euskararekin lotutako jarduera eremu guztiari begiratzen dio. Ez bakarrik artistikoari, ez bakarrik literaturari. Literatura da parte horretako zati batez. Claro, osoa hartzen baldin baduzu kontuan, funtseskoa da ikuspegi soziolinguistikoa izatea eta transmisioarena. Ze, azken batean, hizkuntza honek espaldin badigu, gure gorputz hizkuntza honek espaldin badi balio, nire aurreko belaunaldiekin komunikatzeko, ezin badugu partekatu, orain hasieran egin duen bezala, egi bat, bi belaunaldi desberdinetakoak garelako, eta ez dugulako hizkuntza koreografiko bera partekatzen, baina hor eten dugu, gure hizkuntzaren gaitasun komunitario guztia. Ederto. Identitate kontuakin pixkate azkenengo, edo lotuaz. Tomas Aragai ekarriko dut, dramaturgo, aktore, gero koreografian dantza munduan aritua, zine eskolan irakasle, okerez banago, Bartzelonan. Defendatzen du, eskatu identitatearen inguruko hausnarketa batzuetan, badugula kulturak eragiten digula mugitzeko moduan, inguruak azken finean, eta izan daitekela, gizarte bakoitzak, gizatalde bakoitzak mugitzeko hizkuntza pixkat lenguarekin lotuaz. Baina hortik, pixkat tradizio sedimentu horretatik beste sedimentu batzuetara igaroz, gehitzen du hausnarketa horretan, bukatzeko hausnarketa dio, lo que sucede es que luego las formas cultas de danza, tanto la clásica como la contemporánea, se han globalizado y han desarrollado codificaciones compartidas. Kulturen mundu globalizatuan, trasbase honetan, nun gero eta berdinago janzten dugun, jaten dugun, jolasten, gaixotzen garen, ezta? Pandemia erdian gaudela, eta beldurtzen garen ere, ezta, antzera. Gero eta berdinago dantzatzen dugu. Eta aspaldian ez dakit nik, sugestiboki egiten dudan edo, baina sumatzen dut badagoela identitate eta tradizioari heldu behar bat, ez da azkenengo 1000 urte honetan sartu ginenetik,
horren ondorio ote da. Hau da, lehen nahi genuen munduari buelta eman eta behin munduari buelta jarri garela, orain gelditu nahi dugu pixkat gehitxoago nunbaiten. Eta dantzarekin pixkate Tomasen Aragairen hausnarketa honekin lotzen dut. Ez dakit, Klasiko eta garaikidea igual... Ni lagundu naute ulertzen nondik zetorren nire mugimendu iturria, koreografo gisa. Orduan, nahi dut bai klasikoak eta bai garaikideak. Zenta, suertez nire belaunak izorratu nau eta berriz pedagogia ikasketak egitean, dantzaren fundamentuak zointzuk ziren nire gorputzarekiko bilatu izan ditutez, 2 urtez bordelen, eta azkenean behar izan dut justuki gero transmititzeko eta justuki entzuten zintudan gauza komunitario hortan ni irrigarria da, koreografo bezala izendatu naiz, baina nire denboraren erdia gaur egun lan egiten dut mediku batzuekin, lan egiten dut haurzainekin, eta orduan justuki mugimenduaren fundamentuekiko bai ume gaztei, bai gaixo diren pertsonei nola bereskuratu, nola ardezaten beraien gorputza eta komunitate batean, edo nola ez galdezaten, holako lan baten inguruan nabil, eta harrigarria da, ulertzen dut biziki ontsa zer esaten duzuen, eta patxi suerte izan dut zure energiaren gibeletik dantza egitea, eta uste dut, biltzen duzuna eskuin esker, biltzen duzu zure baitan berriz partekatzeko, eta horregaitik netza dantza da partekatzea ez. Eta gaur egun partekatzen dut energia hau eta nire fundamentuetara noa, eta zoin dira lurra markatzea jauzi horiekin aintzinatuz, eta ibiltzea oso garaikidea da ere. Nola akzentuatuz, nola nire takoinak pausatu, nola nire oinak refleksologian hainbeste gauzak badakizkigu zer ekartzen dit diafragmetara eta osoa dinago gauza horietan. Justuki jendeari berriz bere gorpuzkera emateko eta partikatzeko gorpuzkerak. Orduan ez bat ere arazorik, ez zer dakien batekin ibiltzeko edo profesionalekin aritzeko. Hor biltzen dut eta kristan abirastasuna dago. Eta ez dakit gehiago zer esan duzun, joan naiz. Baina lagundu naute hizkuntza horiek eta sentitzen naiz horregaitik niretik lokala zer da, nire gorputza da. Dudan etxea mundu hontan nire gorputza da. Eta nire gorputza gaur behar izan dut Bilbora eraman, baina bihar izanen naiz azkainen nire burasoen etxean, eta beti nago mugimendu hori partekatu nahian, eta resonantziaz ez, eta hor patxik mugitzen du bere zangoa, beti bizitzen dut etengabe koreografia erroaldoi batean banintz bezala resonantzian. Beraz, ziuraski Txinatik datozen mugimendu batzuetatik inspiratua nago, baina hala ere aski sendo sentitzen naiz eta ikusten dut berriz transmititu behar dutalarik. Eta mainitz pentsatzen dut, hau nirea da eta behar dut bestekin izaiteko kolektibotasun horretan, niretik joan. Eta hor pandemiarekin web online horietan Frantzia osoko medikuekin lanean, eta bementu batez, mendian nengoen improvisaketan, eta jota baten zera behar nuen botaz, eta hor zen mementua. Uratzen zu, sentitzen naiz,
oso berezia eta partekatzeko prest. Hor, dena den aipatu zuen horretan, claro, gauza asko daude tartean, Bai. Begira, izango izun nora joan naizen bapatean, Egia da, hizkuntz batzuk eta batez ere klasikoak momentu baten eragiten duela euskal dantzatan eta dantzatzeko sisteman, eta nolabait bateratze prozesu bat eman da, homogenizazio prozesu bat izan da, luze, ez bakarrik hemen, akademizazio prozesua, homogeneizatze prozesu baten bilakatzen da, eta horrek eramaten du plazetan, dantza jauzitan ikusten da, orain ikusten badituzu Doni Bailoitzunen 200 pertsona dantzaten, eta danak berdin. Grabazio-zarretan ikusten zuenean ez zen horrela. Eta momentu baten, ni neu burrukatzen horren kontra. Orduan, baliabideak eman berdia, jendeak ezberdin dantza esan, eta emozioak norbera bere hizkuntz propioa, zetaz da, batzutan izkutatzen gara kolektibitatean, kolektibitatea, babesa ematen digu, baina baita egin dezagun beno moduan, eta momentu baten baitare pentsatu, zergatik. Eta zergatik, hau da, bagian, globalizazio prozesu hori zuk esan duzuna, globala dana, Euskal Herrin baitan eman da. Oain jauziak dantzatzen dira Bilbon. Eta Bilboko musika banda jotzen ditu jauziak, esan nahi dut. Eta globalizazio hori ona da eta bestea ez horren beste. Kontraesana daude tartean, ez? Eta momentu baten, norberaren autua da, kolektatean barruan, nik egin dut, hau eta hau egingo dut, eta jazta. Ongi da. Baina ez da hori bakarrik. Bizitza asko oparoagoa da, asko anitzagoa da. Eta kontu, arazoa dago, benetan pentsatzen baldin badugu, egia hori dela. Eredua zein dan. Niretako arazoa dago ereduan. Niretako lehiaketek berez edo aplikatzea kontemporanea edo garaikide hizkuntza ez da horren beste aplikatu. Nik uste horren beste eraginak ez duela izan plazan. Baina bai klasikoak bai eragina izan duela. Eta arazoa da, niretako hori aplikatzea, hori da esperimento estetiko bat, eta zilegi da. Beste kontu bada, hori eredutzat hartzen baldin bada, eta pensatzen baldin badugu hori dela. Eta hori, urte askotan euskararekin gertatu dena, eredutzat hartu ditu gauza batzuk, agian eredugarriak ez zienak. Eta horregatik esate dizut, gauza asko daude, zuk aipatu duzun, horren artean, egia da, hizkuntzak lagundu duela homogenizazio horretan, momentu baten homogenizazioa baita ere positiboa izan da berpizteko, dantza jauzia berpiztu dianean, berpiztu dia eskola batzuei esker egia zen, eta homogenizazio prozesu bat eman zen, eta ona izan zen bere garaian. Gauzak horregatik. Bai, nik esango nuke hor, ahozko hizkuntzarekin, paralelismo horrekin jarraituz, euskara batuarekin gerta daiteken zerbait da. Eta hor, eztabaida hori bizi dago, hau da, euskalkiak eta euskara batua, eta euskara batuak ez daukala graziarik, dana da berdina, dana da zera, ez? Bai, dantzarekin pixka bat horri gertatu zaigu, baina nik uste dut, esango nuke, horrek baino arrisku gehiago ikusten diot, aurretik pixka bat formulazioan aipatzen zen dantza klasikoaren eragin horri. Zergatik, aurretik zuk aipatzen zenun gauza batekin oso lotuta, konplexuekin. Zan digun, euskal dantzaren hizkuntza beraren ezaugarri propioak kontuan hartu gabe beste hizkuntza baten kanon estetikoa gure hizkuntzaren eredutzat aurkezten dan momentuan hilda. Eta hori da gertatu ez egiten ari garena. Eta egiten ari garena, ez kanpotik egiten dutena. Ez. Kanpotik egiten ari garena. Gu egiten ari gara hori. Egunez. Ni ere agian naizelako gai.
Baina hori, gure sektorea, Ados euskal dira. dantzaren sektorea, egiten ari da hori, eta hori Mire esker oier. da izugarrizko sarraskia. Bai. Hori izaten ari da sarraskia. Eta galtzen ari gera gure hizkuntzaren kolore propioa, forma, estetika, zaporea, Bizia. erabat. Eta gainera, hartzen ari gara eredu okerrena. Ze- Ez, kontrako eredua. Guzti, horregatik okerrena Ni da. gai naiz klasiko diplobadun erakaslea. Badakit zer ez dudan egin behar. Da kontrakoa. Da akzentuatzeko modu, kontrakoa. Eta zerritik ez, baina ez gurearekin nahasi otoiz, eta hor, zapuzten da dena. Bai, gainera, hain barneratuta daukagu, dagoeneko gai, ja ez gerala gai, ondo eta gaizki, zer dagoen gure estilo propioan bereizteko. Bai, hori da. Eta orduan, etengabe ari gera zuzentzen eta sustatzen gauzak justu gure hizkuntzaren kontrakoak direnak. Baina, hurbiltzen direnak, edo nahi dutenak imitatu estilo klasikoa. Eta okerrena dela esaten nuen, ze hain zuzen ere, dantza klasikoa da munduko dantza gainontzeko estilo guztien minbizia. Ados naiz. Argi eta garbi. Eta publizitatea pasako gara. Ez da munduko Europakoa baizik eta elita batena bakarrik. Bai. Fe, mikrokosmo berezi batena. Eta dantzaren historiako 50 urteri dagozkio. Eta ez bakarrik gurean, Ez, Europa guztian maleru. Bai, hor arazoa esaten ari garena da. Arazo bakarra ez da, egite hutsa, baizik eta gero irudikatzea o eredu bezala jartzea hori gauzak horrela balitz bezala, ez? Eta gero azkenean nahi gabe inposatzea. Bai, baina nahi gabe ez, nahi taiko. Bai. Txapeketetan hori Bai. sustatzen da, ikastaruetan hori sustatzen da, eskolanetan. Kontserbatorioan ikasten da euskal dantza klasikotik, no me. A ber, Nondik? eskolanetan zer irakasten da? Ez dakit, hori, hemen ez dakit, nik badakit ipagaldean. Gradu bat baldin bada, 250 kreditu baldin baditu horiek, hor, ze proportzio eramaten du? Dantza klasikoak, eta ze proportzio eramaten du euskal dantza kasu honetan, ez? Eta nik horrek... Honetan, kredituen erdiak, klasikoak, eta beste erdiak garaikideak eramaten ditu. Bueno, diot, jansteko. Eta euskal dantzak nik bazterreko kredituak osatzen ditugu. Garaikideari uzten diot kreditu, edo elikidura bat, klasikoari ez diodan uzten, da, garaikidearen dut historioan izan direla pertsona batzuk berriz pentsatu dituztenak gauzak, eta euskal dantza, gurea den dantza hor kokatzen dut, zenta guk behar dugu pentsatu. Esan nahi dut, garaikidea zer da? Cunningham garaikidea, Limon garaikidea, garaikidea ez... Eta klasikoa berdin, Klasikoa berdin, baina, bueno, garaikidean bederen fundamentuetatik has gaitezke, eta bada garaia fundamentuetatik gu hasteko. Kompleksurik gabe, baina, bueno, nik nahiago dut senperen kokatuta lan egin. Zenta, bestela, zer nahi duzu? Lehen aipatutako konplejuekin ere lot daiteke guzti hau. Nik beste pasarte bat, hemen ekarri ezin izan ditugunak, ahalegintzen naiz mahai ingurura ekartzen. Steve Paxton, iaz urte terdi edo, izan zen hementxe Bilbon erakusketa bat, haren inguruan, eta bueno, parera etorri zait honekin egiten zuen, ez iaz, baizik aurrerago Madrilen izan zen batean, bai, bost bat urte. Aipatzen du, konturatu nintzen dantza ahalmena edo potentziala galtzen ari zela izan behar zuen haren aurreiritziak zirela eta.
Adibidez, instituzionalismoaren arabera, tradiziozko dantzak ez ziren erabilgarriak, ez zirelako dantza. Dantza larriz idatzita. Horretaz ere ez dakit, ez dugu luze jarduteko aukerarik, baina konpleju horien oinarrian dantza zer izan den, eta ez dakit klasikoarekin lotuko zenuketen, klasikoak ezarri duen ardatza akademiak, historian zehar, dantza, herri dantzak... Benedik atxamaten oso gaizki ezagutzea dela gure artea. Zenta hori esan nahi dut, justuki berriz nator esatera hizkuntza aipatu dugu hainitz, esaldi baten egiteko behar duzu ikasi esaldian nola egiten den. Eta justuki herrikoi dantzek duten fundamentoa, baio izan dute klasikoa garatzeko, eta klasikoa zer da? Nundik dator klasikoa? Gure herrikoi dantzetatik, eta gero, esan nahi dut eginda mezkla bat, eta eginda estetika bat. Eta edozein, justuki herrikoi sustraioietan dagoen bizeralitatea gorpuzkera hau, da dantza. Hori esatea da, ez ezer ezagutzea eta sentitzea, eta zerk egiten du dantzaria. Azkenean, zure barnearen zatari zira, sortzen zurea barnetik konektatzeko ez, eta klasikoan den dantzari zoragarriena, edo herrikoi plazan den amatxi sarrena, konektatuko du publikoarekin, edozen gauza tipi eginez, konektatuta dagoelarik bere fundamentoekin. Besterik ez da. Eta hor, justu delarik, esentziala delarik, orduan hasten da. Hipnosian den zerbait eta sakralitatean den zerbait. Orduan, ni klasiko ez dut gehiago ipatu nahi, ez gara, niretako gu geu, claro. Ni nire ikaslekin batzutan hitz egiten, esaten dit, bada gauza bat, gu hegoaldeko asko egiten duguna, Godalet ikusten dugunean, eta dantzari bat ikusten dugu dantzatzen basoan inguruan, ederki eta frixetak eta entrexatak eta... Baina, basoa ligotzen da eta botatzen du. Eta jendea esaten, Patinajean bezala ez? Oserretzen hau asko. Baina, bada, niretako da egoera metafora bat. Pertsona batek altzatzen badu hanka onaino, nahiz da urratsak eman, baina onaino altzatzen du hankaia. Dantzari, Euskaldun nola altzatzen dugu hanka, sentitzen dut. Euskaldunok tradizio euskal altzatzen ez dugu zertan altzatu behar hanka. Beste kontu bai ikuskizun hori akatzen dugula, baina esaten baduzu hori batzuei eroretzen zaie mundua zen eta irudikatu dugun, mitifikatu dugun dantza da gizonen dantza antzaltzen dugula asko eta denok egin dugu, denok egin dugu. Normalki emazteok malguagoak gira. Bai. Gehiago altzatzen aldugu, Baina ni mintzaldi batzuetan nik esaten diat, zuek irudikatu itxi begiak, hasten izorrela, eta kamaran bestaldean zaudenak. Itxe begia momento batez, eta irudikatu dantzari bat. 90% irudikatzen dute gizonezkoa, txuri jantzita, eta hanka altzatzen, hala da. Hori da, barrean daukagula, da, ezarri gaituzte edo guk sinistu dugun historio bat, eta kontuatu gabe, errealitatea hori baina askoz politagoa dela. Askoz anitzagoa dela. Eta, klaro, zer gertatzen guk sinisten baldin badugu, nola ez dute sinestuko gure egintan daudenak. Eta niri esaten didatenean, eskerrak aurrezku dagoela protokoloetan sartu eta dantzatzen dutela dantzarik. Nik eskerrak ez duk esango, niretako ez dio mesederik egiten. Hor egoteak, niretako askoz potenteagoa niretako, oroitzen naiz,
parte hartu nuela, horretan bakarrik Urbeltzi, hola, domina eman ziotenean Donostian, eta espatadantza egin genuenean, bai, kezka eta duguna, espatadantzen eta izan zen, horrek bai indarra aukela. Eta hortan bai adierazten igaila zer garen. Baina aurreskuarekin gertatu dena, egin berriz barkatu, arrazoiak, egin duguna. Egin duguna. Egin duguna. Osea, eske arakiria da. Da arakiria. Ze, dantza kolektibo bat, taldean egiten dena, nun ohorea dantza horretako parte izatea da. Eta izenak ere, aurreskua, egon dian izen guztien artean, geratu dana, sortzikoa, dantza soka, dantza korda, danak dia aurreskua, izena berak ere, guztiz zentzua galarazi digu. Aurreskua baldin bada soka edo eskudantza horretako aurreko eskua, bakarrik uzten zaituztenean, ja ez zera aurreskua. Zera aurrekoa, atzekoa, erdikoa eta bakarra. Orduan, ez dago aurreskurik. Bakarreskua. Claro. Ez que dantzari bakar batekin, horregatik lehen esaten nunean komunitatea, taldea, osea, norekin. Aurreskua ez da existitzen, gezurra handi bada. Ze, bakarrik ezin da ina aurresku horik. Eta orduan, hori nola bihurtu dugun gure herriaren simbolo, ikur, kultural eta koreografiko. Patinaria artistikoa. Baina justo hor. Hortar, ereduen kontua. Eta ereduak eramaten gaitu leku batera. Hori importante da. Feldenkrais. Bukatzen joan behar dugu, gauza askorako ematen du. Tradizioa bagenekien, aurten pandemiak ez digu eman gauza askorik egiteko zerik, eta ordu terdia azkar. Bai. Kolektibidade hori estremin bidez jarraitzea gogorra da, Hori da... Gogorra baino okerrago, hori da desastre bat. Nik uste hor galdu ditugula pila asko eta indar asko, Bukerarako... Nuen, jardunaldia honi pixkat sarrera ematen zion testu hartatik eta Xabik gogorarazi dit edo galdera zuzenean bidali pasa dit. Tradizioa eta traizioa, ezta? Erro bera dute, ez dakit, hemen jasoa ote duan, edo erro horretatik tradizioa gelditu da eman behar dena, eman behar zaionari, ezta? Gutxi gora bera, eta traizioak berriz eman behar ez dena, eman behar ez zaionari gainera egiten omen du. Zuek traizio egin diozuela sentitu zu inoiz? Edo nik beste galdera bestera batera, tradizioa traizionatu ote daiteke? Hitz egin eta idatzi da horren inguruan, baina... Ni neu, esaten zuen esperientzatik, ni gauza relativizatzen ditut asko. Eta niretako tradizioa prozeso bat, Bada, ematen dana egia, baina prozeso bera. Eta niretako nik egiten duana, batez ere, egoera personal bat, ni sentitu duana, konpartitzen du besteekin, zuk esan duzuna egia esan, eta irakasten duanen hori egiten dut, eta hori egitean tradizio baten parte naiz. Horrela sentitzen naiz. Eta bide horretan, izan ditut esperimento estetiko batzuk, eta estetiko hutsak izan dianak, eta ez dute aportatzen historia horretan. Baina niretako sentitzen dut, bazkari egiten duan moduan, ez? Niretako nik bakarroi prestatzen duanean, ni ez dago tradizioan lan egiten hortan, ez? Niretako, eta egiten duan guzia, isuritzen du ibai horretan. Eta ibaiak, ibaia berazten da, gauzakin eta gauza askokin, baina ez dietara egiten, niretako tradizioa emate, ulertzea, tradizioa egiten diola tradizioari, izango litzateke segurazki nire buruari ematea doi bat ez daukana, eta gero segurazki ez ulertzeat nik tradizio kontzeptu oso dinamikoa daukat. Nik uste tradizioa nola baititzeagatik aldatzen nahi dela etengabe, eta gai da, hartzeko eta hori, momentu batzuetan krisialdiak izaten die, eta ereduen kontua eta hori, baina
ni normalean joera nahiko positiboa da, Nik bai pentsatzen duela, lehen esan duguna pendularra dela, eta emozioak sortuko dira. Eta batzutan, ni plazetan dantzatzen bizi izan ditut gauza batzuk oso politak. Oso politak, bai. Beste batzuk Walking Dead esan duena baita ere, gauza darrak bizi ditut. Eta orduan, norbaiti hitz egiten duen tradizioaz, tradizio txiki bat egiten duze, eta goraipatzen dudana da izuzenen momentu politak. Eta hori baldin bat tradizioa, Agian, agian ez duzu sentitu, baina, edo agian esan egin dizuet, traizionatu hemen sorkuntza denok ere, uneren batean sortu duzue, agian zena begira gauzak eixoago. Baitzen dugula, eta nik uste ez da berriro erabiltzagatik gehiago da, pixkat ereduen kontua, ez? Nik sentitu izan den ere hasierako, sorkuntzan eta murgildu nintzenean, halako tiradizo bat, o beldur bat, baino alde guztietan. Nik esaten dizut, niri klasikoa ikasten nuenean nintzen euskal dantzakoa, euskal dantza egiten nuenean klasikoakoa nintzen, eta garaikide hasi nintzenean ja ez dakizten nintzen. Eta berdina sorkuntzan, sorkuntzan hasi ginenean eta sartu zigutenean batean dantza. Etiketa gabe, egiten genuen guztioi, holtza berean, ere, zegoen olako, traizio sentsazio hori, baino ez euskal dantzak egiten zituzten taldeetatik bakarrik, hasi ginelako Arratia eta Gipuzkoako Arinan hasten, hori zen egiten genuena, eta garbi genuen hori zela, eta egiten genuela holtza batean erakusteko. Nik uste dut horrek ez zuela nolabait traizionatzen, baino beldurrak hasi zirela sortzen, honekin amaituko zen, benetan herriko dantzak egiteko modua eta joera, Nik uste dut azkenean, ere direla beldur kontuak, baino segurazki azken finean dira jakitea bakoitza zer egiten duen. Eta ziur aski egon gara asko eta egiten gauzak jakin gabe ondo zer egiten ari ginen, bai? Nintzen lehenengoa, klasikoa ikasi nuela aurrezko txapelketak hobeto egiteko, bai? Eta pasanituenak epaien behar guzti horiek Gipuzkoako dantza guztiak berdintzeko. Azkoitian egiten zenean modu batean, Oiartzunen egiten zenean modu batera, eta Elgoibarren ingo zenean beste modu batera. Eta den hori egin ziguten, hau da, modua. Eske bestela ezin da dantza epaitu. Igual arazo hor dago, dantza ez dela epaitu behar, ez? Eta hor dago, pixka bat nik uste dut guzti honen burua uste hori, ez? Zerbait gehituko zenukete, edo azkenengo hausnarketa bat, edo dantzertin zaudetela aprobetxatuaz, errebindikazio... Nik ez dut izan traizioaren ideiarik, segia intzina. Ez dut astirik hortan pentsatzeko. Bestela... Bai, den ilustratzen zuen, sorkuntza eta tradizioa ere, sorkuntza barrutik, tradizioa sortzea esan digun, ere zer eman du, zer esanik. Ez da txoke bat. Niretako da, lan esan doana, artizal batek larruzko karterak egite dituelarik sortzen nahi da. Eta niretako ortea. Agian da... Gehiago da, gizarteak ikusten duen hori, ez da? Bai, noski hartzen bat zaitu mementu batean, gauza batekin, eta ikusten bat zaitu hortek abartetara eta zu egunero aritu zira, agian aldatu da zerbait. Baina hartzen baduzu momentu batean hori, esan duzuna, baita ere topatzen zara, nik adiez bada esaldi bat. Nik gauza gutxiken azerretzen naiz, Baina esan ditut pare bat. Nik entzuten duanean, tradizioa berritzen, ez dakit nor tradizioa berritzen nahi da. Niri horrek perezen. Baina... Iritako naiz, ni zure deina izango duanean... Baina, nik uste da berriro, etiketak jarri behar izateko behar horretatik eta jakin gabe zer izan esaten, hori da. A ber, nik gauza batzuk bai azarrarazten nautela, baina dia hain zuzen ere lehen aipatu ditugun kontuak. Eta horiek ez dira berez tradizioa berritu edo tradizioari traizioa egin
bezala saltzen. Problema da, horiek saltzen diala tradizioa mantentzeko zera bezala. Horrek azarratzen nau. Horrek azarratzen nau bizentzutan, bata faltzua dalako, okerra dalako, eta gainera garamatzalako ondamen dira, eta bestea adierazten duelako tradizioaren, kontzeptuaren beraren erabateko ez ezagutza. Tradizioa, gaur egun antropologian esaten den bezala, zera, ez? Kontzeptu biguna da. Hau da, bakoitza plastilina da bezala, komeni zaigun erara egokitzen dugula. Eta nik ere hori egin dut. Ez nik, baina beste batzuk egindakoak niretza baliatu. Niri oso baliagarri izan zait, antropologo feminista batek emandako definizioa tradizioaren inguruan. Eta berak esaten du, tradizioa dela ordendu garaikidea, berriki edo zalantzan jartzeko prozesu aktiboa. Bueno, horrela esan da, ematen du, ez dakit zer dela, baina baditu, hainbat hitz hor, berehala ulertu ditzakegunak. Bat, niretzat funtsezkoa da, prozesuaz hitz egiten ari dela. Prozesuaz. Ez da hitz egiten, zerbait finko, baizik eta etengabe aldatzen ari den zerbaitetaz, prozesuaz. Eta gainera, prozesu hori, horrekiko jarrera, gure jarrera aktiboa izan behar dela. Ez da pasatzen den tren bat, baizik eta guk hor badaukagu, parte hartzeko aukera. Eta gainera, gure parte hartze hori izan daiteke datorren moduan berretsi, eta horri segida eman, edo zalantzan jartzekoa, kuestionatzekoa, eta guk geuk ere, datorren edo prozesu horren norabidean eragitekoa. Nik horrela bizi dut tradizioa. Naiz eta orain uko egiten dio da oin euskal dantzara ea beste aukerari dugun kuestionatzeko, berriz gelditu zaizkigun denak, ez da, azkenean barruti bizi dugun hau, ez da, barruti daramaguna, egunerokoak askotarako ematen du, ez da, hausnarketa asko eragiten dizkigu, eta gaina elkarbanatzen ditugunean, nik uste dut gauza interesgarri eta aberatsak sortzen direla, eta eramaten ditugunak, nik behintzat, gauza asko eramaten ditut hemendik. Espero dut beste aldean ere daudenak, eramango zituztela beraienak. Eta, eskartzeko unea dantzerti eta arrakala eta loraldia, tarte hau eskaintzearren, pozarren, etxe honetan nire lehiotxotik, lehio pixkat zabalago honetan kokatzearren. Eta eskerrik asko, izenak ere Xabi eta Izaskun eta Monse eta Unai, pixkat hemen inguruan aurretik edo geroxeago izan zaituztenei. Eta basi dugun bezala, eta beti nahiko genuken bezala bukatuko dugu, dantzan. Eskerrik asko eta hurrengo batera arte. Nik hau kenduko dut, espadan. Onlineko emanaldi, zehose kontauko dut, musikoa preparatzen da bitxartean. Eta, onlineko emanaldiak oin ere a la orden del día. Eta aurreko batean lehenengo aldiz ikusi dut, txaluena antolatuta zakela, ez dela bukatzen da. Eta, dantzariak ezekiten inau edo ezin, eskaini duenentzat. Jarri zituzten txalo grabatu eder batzuk. Hemen bezala txalo grabatu. Hemen gainera, benetazkoak. Izaskunek ekarri ditu bere etxetik, txalo. Euskal txaloa. Aizia! Erdizkan hauetan. Zeina. Ezker eskuin. Ezker eta hiru. Eskuin. Zeina. Ezker eskuin. Ezker eta hiru. Eskuin eta hiru.
aldiz kalauetan. Zein aldietan. Eskuin. Eta hiru. Eskuin. Zein aldietan. Titiritero. Mila esker! Eskerrik asko. Mila esker!